Agoitzera etorri gara gaur herri-zerri saioarekin, Iruñetik 28 kilometrotara kokatzen da Agoitz hain zuzen eta 2600 biztanle inguru ditu. Gaur horietako batzuk ezagutuko ditugu eta saioaren amaieran agoiztar baten eskutik herriko txoko eta bazter esanguratsuenak ezagutzeko aukera izango dugu. Ez naiz gehiago luzatuko eta goazen gaurko herri-zerri saioari hasiera ematera. Esan bezala, gaurko herri-zerri saioan Agoitz herria ezagutuko dugu eta horretarako lehen elkarrizketa bertako alkate den Unai Lakori egingo diogu. Egunon, Unai? Egunon, moduz. Ongi, zu baita? Bai, ongi. Elkarrizketarekin hasi aurretik, gure ikusleak koka daitezen, azaldu iguzu geografikoki non dagoen Agoitz herria? Bueno, Agoitz Pirineotako atarian dago, aurre Pirineoan kokatuta dago, 2600 biztanle gara, herri txikia da, nahiz eta inguruko herririk handiena izan biztanleriaren aldetik, eta longi da bailarak inguratzen gaitu. Ados jartzen baldin badira egunen batean, erraz konkistatuko gaituzte, izan ere gure herria irla bat da, longi da zinguratua dagoen herria da. Herri txikia, baina oso aktiboa. Eta administratiboki zein eskualdetan kokatzen da orduan? Bueno, orain arazoa dugu. Guk beti izan dugu arazoa aurre Pirineoan gaudenok, nolabait esan da falta izan zaigu betidanik nonbaiten kokatzea, personalidadea. Nik esango nuke, bai Agoitz, Urroz, Longida, gure inguruko bailara hauek ez dira momentuz behintzat ezeren parte izan. Guk beti esaten dugu, erreibindikatu behar dugula gure nortasuna, aurre Pirineotako nortasuna, eta guri behintzat gustatuko litzaiguke horrela esatea, aurre Pirineoan gaudela. Udalak ze zerbitzu eskaintzen ditu bere aldetik, eta zein beste inguruko udalekin amankomunean edo? Bai, begira, Agoitz inguruko herririk handiena denez, 5.000-6.000 biztanleko edozein herrik dituen zerbitzuak ditu. Eskola, inguruko bailaretako umeak ona datoz, aurre eskola ere badugu, osasun zentroa, gero kulturretxe polita eta handia dugu, bi frontoi, futbol zelaia ere badugu, eta kultur ekitaldiak egiteko beste areto batzuk ere baditugu. Gero Agoitzen ere auzitegia dugu, notaritza ere badugu, horren zerbitzu desente aurkitzen dira. Zerrenda luzea aipatu didazu, Unai. Horietatik, zerbait hobetu beharrekoa, zure ustez? Beti hobetu behar da. Gure inguruko bailarekin ere konpartitzen ditugu mankomunitateak, zerbitzu sozialetako mankomunitatea, eta gero basuretako mankomunitatea. Hori elkarlanean egiten dugu. Eta gero ur hornidura ere, Agoitzetik Irunberrira bitarteko ur hornidura ere konpartitua da, Agoitz, Longida, Urraul eta Irunberriren artean. Orduan, beti daude gauzak hobetzeko. Ez dakit, nik ez nuke esango zerbitzu gehiago behar ditugula, baizik eta agian zerbitzu horiek hobeto finantziatzea. Nafarroako gobernuak, instituzioen aldetik, beti eskatzen da inplikazio gehiago, zerbitzu asko direlako, herri txikia garelako, ekonomikoki ere larri gabiltza, beraz beti eskatzen dugu laguntza pixka bat gehiago. Nafarroako gobernua aipatu duzu, jakina da Nafarroako gobernuak udal maparen berrantolaketari ekin diola, lege proiektu honen arabera Nafarroa 12 eskualde izatera igaroko litzateke. Horrek Agoitzi zertan eragiten dio, ze iritzi duzu lege proiektu honen inguruan? Bueno, importantea iruditzen zaigu, aspalditik ikusten dut nik beharra Nafarroa berrantolatzeko, entitate lokalen berrantolaketa bat egiteko, eta mapa horretan aurre Pirineoan kokatzen gara, hasiera batean Zangotzaldea eta Agoitzaldea komarka batean zegoen bilduta, baina inguruko herri eta udalek hartu genuen erabakia, iruditzen zitzaigula aurre Pirineoa nortasun propioa izan beharko lukela, eta beraz hortan kokatzen gara.
Eta alde horretatik, importantea iruditzen zait, lehen esaten genuen bezala, nortasuna izatearen aldetik. Gero ere, berrantolaketa horretan nik espero dut ere finantziazio hobekuntza bat etortzea, eta alde horretatik, esan behar da, gero eta urrunago hiriburutik, gero eta zailtasun gehiago daudela gestionatzeko gure zerbitzuak, eta horregatik nik pentsatzen dut berrantelaketa hori oso beharrezkoa dela. Oso baikorra zaretu zuek orduan. Bueno, baikorra behar gara izan, bestela ez dago beste remediorik. Hori da. Berriro, Agoitz herriarekin jarraitu, zein da une honetan herriaren egoera ekonomikoa eta kulturala? Bueno, egoera ekonomiko zailan gaude. 2011an heldu ginen udaletxera, orduan zor handia genuen, €1.000.000 fakturetan ordaindu gabe, eta gero prestamoetan ere beste €1.000.000. Orain pixkanaka egoera hobetzen doa, baina oraindik ere zailtasun handiak ditugu ordaintzeko. Azkeneko 5-6 hilabetetako fakturak ordaintzeko arazoak ditugu, pozik gaude egindako lanarekin, baina zor guzti hori ordaintzen joan behar da, bitartean ere eguneroko gastuei ere aurre egin behar zaio, orduan nahiko zaila da, horri aurre egitea. Hala ere, esate dute, pozik gaude, pixkanaka egoera hobean gaude. Eta arlo kulturalean, ezin hobe, hor oso bizitza intensoa dugu, kulturalki, kulturtalde eta eragile asko daude, ia astebururo zerbait dugu, festaz festa gabiltza, horrela gaude gero, paseoan ibili bar gara astean zehar, bestela ez dago modurik aurre egiteko, gure agenda kulturalari, eta oso pozik. Beti ganik Agoitz izan da oso herri mugitu alde horretatik, eta parte hartzailea, ez da? Duzunaren arabera behintzat? Hori da, kultur talde asko daude, festen inguruan ere baina gero ere historiari begira doazen elkarteak ere, hor investigazio lanak egiten dituztenak ere, gure gastronomia bultzatzen duten elkarteak ere badaude, orduan alde horretatik oso zabala da eskaintza. Zu nahi Agoiztarra zara, hemen bertan bizi zara, ze bilakaera izan du herriak azken urte hauetan, bai bizimoduari dagokionez, biztanleria? Azken aldi honetan oso, biztanleriaren aldetik igoera desente izan dugu, azkeneko 30 urteetan 1.800, 1.900 biztanle izatetik 2.600 izatera pasagara, beraz... Positiboa da, ere txikietan gehienetan joera kontrakoa da. Bai, hazkunde importantea izan da, eta eragina izan da, ez dugula da lekurik gehiago azteko, esaten nuen lehen irla bat garela, eta horretatik gehiago zabaltzeko aukerarik ez dugu. Hori importantea da, jende asko dagoelako, eta nazionalidade desberdinetako jendea dagoelako, eta hori beti importantea da eta berazgarria da, baina egia da herri hau bere momentuan proiektatu zela hiri txiki bat izatearen helburuarekin eta ez garela hortara iritsi. Orduan zer gertatu zaigu, infrastruktura, azpiegitura asko ditugula, oso handiak kasu gehienetan, eta hori gestionatzeko zailtasunak ditugula. Gero ere, jende asko Agoitzera etorri da bizitzera Iruñan lan egiten dutenak, eta herri honetara etortzen dira lo egitera, eta gero Iruñan lan egiten dute. Orduan gure esfortzua beti da, jende hori integratzea, saiatzea ez bakarrik lo egiten, baizik eta bizitzen, eta Agoitzez disfrutatzea lortzen dugun hortan gabiltza. Ziur baiet. Zein dela esango zenuke Agoitz herriaren potentziala? Nik uste dut potentziala dira agoiztarrak direla eta agoiztarrak duten mugitzeko kapazidade hori. Lehen esaten genuen kulturalki oso mugimendu importantea dagoela, sozialki ere mugimendu importantea dago, orain errefugiatuak jasotzen ditugu herrian, 40 bat inguru ditugu orain, eta hori gestionatzeko, haiei laguntzeko eta mugimendu importantea egon da herrian, eta hori oso aberasgarria izaten ari da, esan nahi dut elkartasunaren aldetik ere jendeak erantzuten duela, eta nik uste dut hori dela gauzarik politena, herri bizia dela, ez dagoela hilda, nahiz eta gustatuko litzaiguken bizitasun gehiago izatea komertzioaren aldetik eta ostalaritzaren aldetik, nabaritu da krisia asko, nabaritu da, taberna desente itxi dira, komertzio batzuk ere bai, eta hor somatzen dut nik hobetu behar dugula, baina bestela oso herri bizia da.
alde onak aipatu dizkiazu, eta orain txarrak edo gabeziak, ze falta zaio zure ustez herriari? Bueno, herriari falta zaio egoera ekonomiko hobexeago batean egotea, horrek gauzak arrastuko lituzke. Gero ere, lan aldetiko hobetu dugu azkeneko urteetan, baina falta zaigu azkeneko impulso hori, pixka bat gehiago, poligonoa nahiko gaizki ibili da azkeneko urteetan, orain hasi dira mugimendu batzuk ematen, eta ea lortzen dugun mugimendu gehiago egotea, eta lan pixka bat gehiago edukitzea, eta gero esaten nuena, ostalari eta komertzioaren mundua indartzeko beharra dago, eguneroko bizia agoitzen errazago izatea. Edozein gauza agoitzen erosteko aukera edukitzen baldin badugu, hemen egingo dugu bizitza, eta gero gure komertziantei eta ostalari ere laguntzeko aukera izanen dugu. Etorkizun hurbilean, udalak badu proiekturik eskuartean? Bueno, beti daude proiektuak, orain obra batzuk ditugu hor hasteko prest, batetik udal zaharra dugu, 150 urte bete ditu aurten, eta teilatua konpondu behar dugu, igogailua jarri behar dugu, tokatzen da, oso behar handia du, eta ez dugu igogailurik, beraz mundu guztia gure ofizinetara heltzeko ez du aukerarik, orduan obra horiek egingo ditugu. Gero arlo sozialean ere gizartetxea izeneko proiektu bat martxan jarriko dugu, jubiloteka bat egin nahi dugu bertan, eta goitzen dauden eragile sozialak edo arlo sozialen lanean dabiltzan elkarteak han leku bat lan egiteko eta haien aktibidadeak egiteko prestatuko dugu, eraikin horretan, gizartetxea izeneko eraikin horretan. Eta gero beste alde batetik Elirati S.A. enpresa bere momentuan oso importantea izan zen agoitzen baita Longidako bailaran ere, eta horren inguruan lan berezi bat egiten ari gara azkeneko urteetan, eta lan horren fruitu izan da erakusketa oso importante bat, eta material pila bat jaso dugu, orduan material hori gordetzeko eta erakusteko toki bat ere prestatzen ari gara herrian, gure herriko historia kontatu ahal izateko leku ireki bat, bisitatzeko eta disfrutatzeko. Eta hortan gabiltza, hori dira gure hurrengo hilabetetako erronkak. Lana baduzu orduan, Badago lana, hori ez da falta. Herri txikia gara, baina lan asko ematen digute gure biztanleak ondo dago hori. Zuk legealdia daramazu alkate moduan, Unai, eta izan duzun esperientzia kontuan hartuta, zein dela esango zenuke ongi gobernatzeko modua, sekretua edo? Bueno, hor sekreturik ez dago, batetik pixka bat irekia izatea, jendearekin hitz egitea, jendea jasotzea udaletxean, edozein arazo dituztela ere etortzea, zurekin hitz egitea, eta gauzak kontatzea, egiten ari zaren guztia kontatzea, gauza onak eta txarrak. Gauza gaizki baldin badoaz, hori ere sozializatu beharra dago. Igual orain arte udalek ez dute, beldurra izan dute kontatzeko, egoera ekonomiko txar batean gaude, ez dugu dirurik gestionatzeko, baina gauzak azaltzen baldin badira gehienetan biztanleriak ulertzen du zure egoera. Eta gero, ez dakiz tasa igoera egiten baldin baduzu, jendeak ulertzen baldin badu zergatik egiten ari zaren hori, hori importantea da, ez? Eta nik uste dut gure sekretu bat baldin badago, hori da, jendeari kontatzea egunero egiten ari garena, zabaltzea, egiten duguna informatzea, eta saiatzea ahalik eta erabaki gehien jendearen oniritziarekin hartzen, eta ez dago beste sekreturik. Legealdi amaieran nola gustatuko litzaizuke herria uztea, Unai? Bueno, nola gustatuko litzaidake? Seguro utziko dudana, baina hobeto uztea, gero errealitatearekin topatzen zara eta hori beste bat da, ez? Nik uste dut, batetik oso momentu honean gaudela, bake sozial bat dagoela herrian, herri honek bizi izan ditugu egoera latzak, batez ere Iteizko urtegiarekin, ubidearekin, ez dira urte errazak izan, familien artean ere liskarrak egon dira horren inguruan, orain momentu on batean gaude, eta bereziki pozik nago horregatik, saiatu gara udal ireki bat egiten, mundu guztiarentzat lan egiten, eta nik uste dut hori nabaritzen dela kalean, eta horrekin oso pozik nago. Gero, egoera ekonomiko hobeago batean, uste baldin badugu udaletxea, oso pozik
pozik geratuko gara horrekin, nahiz eta jakin guk bukatutakoan oraindik lan handia dagoela, eta gero oso pozik gaude, lehen esaten dizun bezala, udal ireki bat garelako, informatzen dugulako, kontatzen diogulako jendeari zertan ari garen, eta gero horrek baditu jendearen gandik fruitu batzuk jasotzen ditugula, ez jendeak ulertzen duela gure egoera, eta horrela utziko nukenik herria, ea lortzen dugun. Eta amaitzeko nola definituko zenuke Agoitz herria? Herria, pues agoiztarrak bezala, simplea da, hori simpleak deitzen digute, eta hortaz ere baliatu gara, gure udal aldizkaria simple izenekoa da, eta gure turismoa bultzatzeko kanpaina ere simpleki Agoitz izena jarri diogu. Orduan herri simplea gara, baina sinpletasun horren barruan oso herri polita da, oso herri irekia da, jatorra da, langilea da, eta horrela definituko nukenik. Hitz bat aukeratzekotan orduan simplea, horrela da. Mila esker Unai, tarte hau eskaintzagatik eta herriaren inguruko nondik norakoak horrelak xehetasunekin azaltzeagatik. Animoa eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Agoitz herria ezagutzen jarraitzeko hurrengo elkarrizketa Aitziber Martxu eta San Miguel Abesbatzako zuzendariarekin egingo dugu. Egunon Aitziber? Egunon. Zer moduz? Osongi. Ongi ez da, gainera paraje eder honetan. Bai, fresko xamar, baina bueno. Fresko xamar hori bai, baina bueno, ja negua hurbiltzen ari baita. Bueno, lehenik eta behin galdetu nahi nizun, ea noiztik zaren Abesbatzako kidea, betidanik izan duzun abesteko zaletasun hori? Bai, abesteko zaletasuna betidanik, ja txikitatik, gero ikasten ari nintzenean mojetan ere bai. Eta hona etorri nintzenean, 1980 urtean sartu nintzen hemen Abesbatzan. Badaramatzat 40 urte inguru. Badira urteak, Urteak, bai. Eta egun zenbat lagun zaudete hemen Abesbatzan? 35, 36 gutxi gora bera, orain jende berria sartzen ari da, gaztetxoak, hor, eta bueno, bai, 35, 36 inguru. Aipatu duzu gaztetxoak, orduan, adin guztietako jendea dago bertan? Bai. Edo Abesbatza ezberdinak dira? Ez. Zaharrenak, 70 inguruko, 70, eta gazteenak, 17, 16, 17, badago hemen Abesbatza txikia, San Miguel Abesbatza txikia, eta hortik sartzen dira batzuk, ja, Abesbatzan. Eta guztiak hemen herrikoak zarete? Bai, herrikoak, bai. Bueno, ondoko herriko ekaiko bat etortzen da, baina, bueno, bai, ingurukoak. Ze abesti mota abesten dituzu Aitziber? Orain gainera hautatzeko arduraduna izango zara zu, pentsatzen dut, edo hori bozkaz edo nola egiten duzue? Betidanik Agoizko Abesbatzak abestu dugu denetik. Polifonia erlijiosoa, polifonia erlijiosoa zena, negro espiritualak, horiek, eta gero adibidez euskal abestiak ere bai, badaukagu Tolosan irabazitako lako saritxo bat, a la mejor canción vasca. Eta bueno, bai, denetik kantatzen dugu, denetik, oso zabala da gure repertorioa. Eta bueno, orkestekin ere kantatu dugu, Aintzineko Sarasate Orkesta Sinfonikoarekin, orain Nafarroako Orkesta Sinfonikoarekin, eta egin ditugu golako. Zer egiten duzu moduarekin ikusten da bizitzen duzula. Bizitzen dut, bai, barru-barruan daukat. Eta galdeteko barizu zure gustoko abestiena edo, badakit zaila dela, baina hola bat kutxunena duzuna edo? Nik musika, mota guztietako musika maite dut. Euskal musika, zer esanik ez. Eta polifonia ere, ernazimenduko musika gustatzen zait asko, barrokoa ere bai, egiten dugu denetik. Egiten dugu opera ere egin dugu, Nafarroako baluarte lakaixak antolatzen duen koros partizipatibos horietan, egin dugu Jendelen Mesias, egin dugu opera, egin dugu Mozarten Errekiema. Maite dut musika guztia. Eta atzo adibidez, atzo izan genuen hemen kontzertua, euskal musika bakarrik.
Baxena Zarra eta Zuberoako kantak egin genituen, gero Pablo Sorozabalen beste kanta batzuk, eta gero Benito Lertxundi, Mikel Laboa, Itoizen Laute Hilatu, Abesti ederrak, eta horiek egin genituen, bueno, Esan bai. duzu hemen egin zenutela, agoitzen Atzo bertan, bai, bai. Elizan edo? Ez, kulturretxean. Kulturretxean bertan. Kontzertu batzuk egiten ditugu hemen Elizan, eta beste batzuk hor kulturretxean. Badituzue hola emanaldi jakinak urterokoak? Bai, adibidez, abesbatzak badauka kontzertu bat edo lotura udalarekin, eta adibidez, mezetako festa nagusia kantatzen dugu hemen Elizan, gero Gabonetan egiten dugu beste kontzertu bat, eta aste zentuan beste kontzertu bat egiten dugu. Bai. Hoiek fijoak dira, gero, San Isidrotan bezperan egiten dugu salbea, Mariano Garzia, ez Labaren salbea, eta bai, hoiekin, eta gero beste batzuk, parte hartzen dugu baita ere hemen dauden kultur talde batzuekin eta parte hartzen dugu baita ere behar denean, bandarekin adibidez, edo dantzariekin, edo behar denean, bai. Holako emanaldi ederre bat emateko ordea, horrek atzetik lana eskatzen du, aurretik egin beharreko lana. Esan behar didazu. Zenbatero entsaiatzen duzu edo elkartzen zarete? Astean 2 edo 3, depende. Normalian 2 izaten dira, ahots ezberdin banatzen ditugu ahotsak eta gero beste ensaio bat denok elkarrekin. Eta gero prestatuta daudenean, 2 edo kontzertua heltzear dagoenean, orduan egiten ditugu 3 edo 4, depende. Bai, baina, sakrifizioa eskatzen du, Beti behar da gehiago, baina, denborak eskatzen du baita ere, eskatzen duena. Hori da. Irakurria dut, zue gaina atzerrian ere ibilia zaretela, ezta? San Miguel abesbatza makina bat emanaldi eman dituela atzerrian. Bai, begira, kronologikoki, Bai. egon gara Erroman, Parisen, Pragan, Lisboan, Palermon, Bienan, eta heldu den urtean Alemaniara joango gara. Düsseldorfen uste dut geldituko garela, Kolonia eta inguru horretan. Ze abesbatzak egiten du heldu den urtean 75. urte muga. Urte asko dira horiek, Adibidez, hemengo abesbatza, San Miguel abesbatza, Nafarroako abesbatzen zaharrenetariko bat da. Elizondoko abesbatzarekin eta Etxarri Aranazko abesbatzarekin batera, nik uste dut 3 horiek direla gutxi gora bera, aintzine, lehenengoak sortu zirenak hemen Nafarroan. Bai. Eta, eta ospatzeko hori, joango gara, horra. 3 urtean behin edo egiten dugu ateraldi, handi bat. Jendea motibatzen da, gurekin batera lagunak, familiakoak, eta abesbatzako kidez gain, laguna, familiakoak. 100 lagun inguru biltzen gara, bai. Eta, giro ona sortzen da, eta ez dakit beste ariziente bat izaten da baita ere abesbatzarentzako. Eta galdeteko banizu eman dituzuen emanaldi guzti horietatik unkituena edo gehien unkitu zaituena edo gustokoen gogoratzen duzuna? Atzokoa izan zen oso polita. Nik disfrutatu nuen pilo bat, baina musikaldetik agian etzen hoberena izan. Oso ona izan, gogoratzen dut oso ongi, adibidez, Dubuazen 7 hitza Jesusek gurutzean egindako 7 hitzak, hori oso polita zen. Hori ez genuen, nik guk egiten du orain baita ere, baina estrenatu genuen beste zuzendari batekin, Lili Zarragarekin. Gero egin genuen baita ere musikal bat, antologia musikala, eta hori ere oso polita izan zen. Rossiniren Stabat Materren kontzertua hoberenetarikoen artean, aipatuko nukenik. Eta hori non eman? Hemen, solista, baterria, izan zen oso polita. Oso musikaldetik oso ongi egina. Eta gero, disfrutatzen dut, Gabonetako kontzertuak ere oso politak izaten dira. Denek daukate bere Bai. Bai, Ziber, plazer bat, mila esker, abesbatzaren inguruko xehetasunak emateagatik.
eta beste bat arte, eta animo zuen lanarekin. Hainbeste denboran, osea, Bai. abesbatzak egin duen bere ibilbidean, osea, 10 minutotan esatea, bueno, oso zaila da. Bai. Baina, bueno, nik Baina hemendik ongi laburtu diguzu, gonbidatzen dut jendea, bueno, abesbatzara hurbiltzeko, ez hemengo jendea bakarri baizik eta Nafarroako jende guztia, ze kantatzea da oso polita. Kantatzea oso polita da, eta elkarrekin kantatzea ere bai. Orduan nik animatzen dut jendea, ze kantuek transmititzen dute baita ere bizitasuna, historia, ez dakite, elkartasuna jendearen artean, bai, kantuak gauza asko aportatzen du, niri behintzat eta uste dut orokorrean. Eta Itziber, zu guri ere bai, aportatu diguzu, sentimendu hori transmititu diguzu guri abesbatzareko bueno, ez dakit saiatu naiz. Bueno, animo, eta egongi pasa Alemanian, kontatuko diguzu. Bai, posible bada. Vale. Bisita gidatuaren txanda dugu orain, eta gaurkoan gainera gidari aproposa dugu. Idoia Zabalza, egunon? Egunon. Bueno, zu izango zaitugu gaur herria erakustearen arduraduna, eta gainera herria modu bitxi edo berezi batean hasiko gara ikusten, ezta? Maketa honen azalpenak emango. Hori da, hainbeste alperra naiz eta pentsatu du, bueno, buelta handia eman beharrean, hobe dugu metro karratu bakar batean ikustea. Hori da, gu gainera ideia orokor bat egiteko herria nola den kanpotik eta gero barrutila murgilduko gara. Hoxe da, eta, bueno, hasteko, hau ez da gaur egungo dugun herria, gaur egun dugun herria, 1999 urtean zegoen hemen ikusten dugun moduan. Eta hau, bueno, orain etortzen denarentzako hau izango litzateke alde zaharra edo. Ikusten duzuenez, Agoitz, hau da Irati ibaia, Irati ibaiaren alde batean dago, pixka bat gorago, ibaiaren eskuin aldean, hemen badago zabalgune handi bat eta hortxe dago Agoitz. Gero ikusiko dugu Agoitzek, garai horretan, orain, bueno, badira kaleak, baina lehen, garai horretan, bazeuden 4 auzo. Goi aldean, goi-aldean ikusten dugun parte hori Irigoien auzoa zen, bekaldekoa berriz Iribarren, erdian plazako auzoa zegoen, eta ja alde erdi honetan mendiburua. Orduan horiek ziren herriko 4 auzo historikoak. Hemen ikusten duzuen moduan, bueno, badaude hemen ikusten dugu hori. Garai horretan auzotan antolatuta zegoela, baina bueno, maketa honetan ere ikusten dira herrian edo pisua izan duten hainbat leku. Esaterako, hementxe dugu errota honetan energia indarra sortzen zen, baina baita ere bazegoen ikustegi bat, etortzen zen ona jendea arropa garbitzera, eta bazegoen baita ere oihala zanpatzeko lantegi bat. Hemen egiten zirelako, Agoitzen egiten ziren erronkari izeneko oihalak, baziren oihal sendoak eta euriarentzako eta erabiltzen zirenak, artilez egiten ziren eta gero artil hori impermeable egiteko zanpatu behar zen asko eta tinkatu behar zen asko, eta, bueno... Eta hemen egiten zuten prozesu guzti hori. Bai. Eta, bueno, energia, bueno, izan ditu erabilera asko. Egun mantentzen da eraikin hau? Orain, gero, bueno, zaharberritu zuten eta jatetxe bat egin zuten. Hortxe, ikusten baldin baduzu eraikin handi horretan, hori bazen irina egiteko lantegi bat, pixka bat haratago ikusten da eraikin txiki bat hor zegoen tren geltokia, Elirati trenaren geltokia, eta hementxe ikusten dugu Eliza, frontoia, gaur egun estalia dago, eta Elizaren ondoan, Argamasila, hemen deitzen diogu, baina da Santa Kara Markesaren jauregia. Baina nahi baduzu,
ikusiko ditugu hurbil-hurbiletik Eliza eta Santa Kara Markesaren jauregia. Eramango dituzu? Bai, baina joan aurretik ez dugu komentatu hortxe dugula Agoizko irudi tipiko bat, ez da? Ez da ezagunena, Bai, zubia, Erdi Aroko zubia. Idoia, Agoizko Elizara karri gaituzu orain, ikusten da Eliz ederra dela eta gainera hainbat berezitasun ditu, ez da? Bai, eta hasiko gara dituen berezitasun horietako batekin. Eta hain zuzen ere da, pontea. Pontea Elizako elementurik zarrenetako bada, 15. mendekoa da eta badauka estilo flamenkoa. Ikusten duzuen moduan, polikromatua dago, badituen bat erliebe, eta behan herriko armarria erakusten du. Esaten denaren arabera, baina egia esan, ez dakit egia den edo ez, eraman zuten behin batean Parisera, erakusketa batera, eta antza pontearen oina han gelditu zen. Orduan, momentu honetan ez dago hemen osorik, baina ikusten duzen bezala, bada bitxi handi bat, ezta? Esan dugun moduan, badaude hemen pieza batzuk, Juan Antxieta, eskultore ospetsua, egindakoak, eta horietako bat erretaula da. Juan Antxieta artista erromanikoa zen, eta berak egin zuen erretaula hemengo Elizako lehenengo erretaula 16. mendean. Baina, ikusten den itxura, ematen duen itxura noski ez da erromanikoa, barrokoa baizik, eta orain esplikatuko dugu zergatik. Juan Antxetak egineko erretaula daude, karratuetan dauden irudi horiek. Hasieran hori montatua zegoen bere estilo horri jarraikiz, baina gero nonbait zarkituta geldituko zen, eta Juan Tornesi eskatu zioten berriro antolatzeko erretaula, eta Antxetak egindako irudi horiek guztiak egitura barroko baten barruan antolatu zituen. Orduan, Juan Tornesekoak dira hor ikusten diren kolumna, kosto zerak, aingeruak eta zera horiek guztiak, berak, masoneria hori guztiak, berak diseinatutakoa izan da, baina barneko elemento reliebe horiek eta hasierako erretaularenak dira, eta dira artistikoki balio gehien dituztenak. Badaude Eliza honetan ere, Juan Antxetak egineko beste eskultura batzuk, bat Ama Birjinarena eta bestea gurutz hiltzatuarena. Eta, orain, Juan Antxetak Nafarroan ere beste erretaula batzuk egin zituen, eta ez bakarrik Agoitzen, beste leku batzuetan ere ikustea dago, eta ibilaldi gidatu batzuk antolatzen dituzte, Antxetak Nafarroan egindako lanak erakusten. Ara, herri bakoitzetik barrena, Antxetak egindako lanak ikusteko hori da, ara. Agoizko zubi ezagunera karri gaituzu orain, Idoia esan dezakegu, Agoizko postal ezagunena edo ezaugarririk ezagunena dela. Horixe, egu igual nekatuta gaude egunero ikusten dugulako, baina, egia da, zerbait, agoitz edo zerbaitekin lotu behar baldin badugu, zubiarekin da, noski, eta, pentsatu dugu ezinbestekoa zela, erakustea gure hori. Erdi Aroko zubi bada, baditu lau begi, lau begiak desberdinak dira, eta ez dakit artistikoki, ez dut uste inolako balio zera berezirik duenik, baina bada zubi handi bat, eta gaur duela urte batzuk
zaharberritu zen, eta hortxe ikusten duzuen arku horien azpian badago bizitza luze bat, eta bueno, badu zer kontatu zubi honek, bueno, mendetan zehar. Izan ere duela gutxi arte, hemen, gurra eta bueno, zura garraiatzen zen, eta bueno, uholdeak pasatzen ziren, eta bueno, ibaiak markatu du asko herri honen bizitza, eta noski, horren lekuko beti gure zubia. Zubia, eta nola bizira onduen bertan. Bai, horixe, komentatu dugun bezala, bueno, goiko partea igual hemendik ikusten alda, zaharberritua dago, eta, bueno, orain, duela zenbait urte ez, baina orain ikusten da sendoa, baina, bueno. Egun gainera bere funtzioa betetzen du, ez da? Bertatik igaro gaitezke... Bai, kotxeak justu pasatzen aldira, baina bai. Beti zubi honi deitu izan zaio, bueno, auzolako zubia, Bidelepukoa, izan ere, hortxe atzean, badago auzola izeneko etxalde bat, eta Itxabalea mendia, eta bazen mendira joateko, ezinbestean igaro behartzen zubia. Primeran, Idoia, herria ezagutzen jarraituko dugu? Horixe, begira, gainera hemen ondoan badugu, lehen komentatu ditugu, azken bi lekuak. Santa Kara, Jauregia eta Eliza. Bueno, esan bezala, ekarri zaituztegu ona Santa Kara Markesaren jauregi ondora. Hemen herrian Argamasilla jauregia deitzen diogu, baina Argamasilla hilabearen abizena da, baina etxea, Markesa, Santa Kara izeneko Markesaren etxea da, hori da. Etxe hau 16. mendekoa da, badu estilo renezentista, eta hasieran ez zeukan orain ikusten zaion dorre hori, ondoren gehitu zuten hori, eta ez da ere hemen ikusten alden galeria. Izan ere galeria 19. mendekoa da, berria da, eta ikusten duzuen moduan, hortxe baditu azulejo batzuk, talaberakoak, eta nik uste estilo desberdina du, baina oro har, momentu honetan batasun handiko eraikina egiten du, eta da herrian dugun, arkitektura zibilean dugun eraikinarik, baliotsuena edo garrantzitsuena. Baita ere. Eta egun erabileraren bat ematen zaio eraikin honi, edo pribatua da? Eraikin pribatua da, Santa Kara Markesarena, baina jabea Bilbon bizi da eta oso gutxitan etortzen da hona herrira, eta urtean zehar normalean gutxik egoten da. Bueno, Idoia, hemen amaitutzat emango dugu gaurko bisita, mil esker, herria erakusteagatik eta xetasun guztiak azaltzeagatik baita. Mil esker zuei, placer bat izan da. Gauza bera, eta mil esker zuei interesagatik. Ikusleok, iritsi da Agoitz agurtzeko ordua. Gaurko saioa ere zuen gustukoa izan delakoan, ongi izan eta hurrengora arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.